Irakasle bat etorritzen lehengun aipatzen, guraso bilerak izan zitulan 5 astin eta guraso batzuk kezka agertu zutela, ez, kanpun ikusten zutela beraien txikia baztertua, beti bakarrik sentitzen zela, bakarrik gelditzen zela, plazan, parkin, egoera berri horiek errepikatzen zirela beraien egunerokotasunin, eta irakasleak lehi zen pixkot, eta guainik zer edo, eta guain arte, zebez naiz konturatu honetaz, eta guain zer egingo dut. Bai, pues hor, importantena da lehenbiziko distantzia hartzea eta pentsatzea. Ze pasatzen ari da hemen, ez? Eta saiatzea ulertzen, egitan zer dagon bakardade horren azpian edo zer dagon egoera aldaketa horren atzean. Zaunitzetan, instintiboki jokatzen dugu, pues ingo ditu talde dinamika batzuk, kohesio lantzeko, pin, pan. Baina ez bali badugu ulertzen egitan zer ari den pasatzen, askotan egiten aldugu kalte gehiago lagundu baino. Orduan da, zergatik dago aurra momentu honetan bakarrik. Igual, lidera izan nahi du, oain arte lider izateko estrategia horiek balio zioten, baina orain ja lagunak aspertu dire, ez zituen oso ongi tratatzen. Edo izaten alda, agian momentu evolutibo desberdinetan daudela, ez? Batek egin duela saltoa eta heldutasun puntu gehiago dutela bere lagunek eta bera guainik aurragoa dela. Eta orduan, distantzia horrek sortzen duela olako, harremanean urruntzia. Edo izaten alde interes desberdina dituztela, bat zeroi futbola gustatzen zaiela pila bat, eta berari gustatzen zaiela dantzatzea, bizikleta edo eskalatzea. Orduan, zenbat eta gehiago ulertu zer ari den pasatzen, ordunta estrategia hobiak jarriko ditugu martxan. Orduan, lehenbizikoa eta importantena, ulertu. Ze ari da pasatzen, zergatik ari da pasatzen hori. Eta ez sentitu culpable, zaunitzetan ez gara entetzen irakasle bezala. Orduan, hori ez da ez ona ez txarra. Kontua da, konturatzen zaren momentu hortan, zer egin behar dut nik orain. Orduan, ja behin badakizula zer ari den pasatzen, bigarrena da, ze estrategia ditut nik honi aurre egiteko. Ze askotan, izaten alda badakizula unitz gaiari buruz, edo erratea, ostras, ni bere momentu evolutiboari buruz ezakit deuz, enintzen konturatua 6. mailatik lehenbiziko DBH-era salto handia dagola, hor aldaketa handia emate dutela neskak, eta harremanetan arazoak sortzen direla. Edo, 3 urteetan egozentrismoan sartua dagola bat, eta bertziaia dagola harremanei gehiago begira, orduan agian informazioa behar dut. Eta hortarako behar dut irakurri, podcastak aditu, galdetu. Ez? Seguro badagoela zure ondoan bertzi irakasle bat gaiaz zerbait dakina, galdetu, aditu. Egon irekia, pixko bat informazio berri hortara. Eta azkena eta importanteena da ez proiektatzea. Zaunitzetan da, niri ere pasatu zitzaidan, oroitzen naiz bere garaian nik ere, edo nera labari ere pasatu zitzaion, edo nire lengusuari. Orduan, bere historia da, bere arazoa da, eta zu implikatuta emozionalki ez duzu laguntzen. Orduan, distantzia emozionala mantendu, objektibotasuna mantendu, eta horrela askoz gehiago lagunduko duzu. Ze pentsatzen, gaixu, nik babestuko dut, edo, eske lider txarra da, eta berari ere, merezia, niri ere pasatzaidan behin. Orduan, distantzia emozionala hartzen bali maduzu, egoera benetan ulertuko duzu, eta zure pausuk askoz eraginkorragoak izango dira. Orduan, olako kasutan, 3 pauso.